Kaixo, ongi etorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan jorratuko dugun gaia, bale? Konektatutako jostailu bat erostari buruzko gogoetak izango da, bale? Bueno, azkenean gaur egun badakizue, geroz eta gehiago, aparatu gehiago, jostailuak ere bai, ez dira kasu horretan excepzio bat, bale? Internetera konektatu behar dira edo konektatzeko aukera ematen digute. Bale, kasu honetan, konektatu behar diren inguruan hitz egingo dugu, bale? Konektatu behar direnak, esan nahi dut, derrigorrez konektatu behar direnak. Ez konektatzeko aukera ematen duten inguruan bakarrik. Bale? Eta kasu honetan ere bakarrik hori jostailuen inguruan. Naiz eta, gaur egun aparatu asko internetera konektatuta egon beharra daukate. Bale? Beraien sistemak eguneratuta egoteko, eta kasu batzuetan noizan behin konektatzea eskatuko digute bakarrik, baina beste kasu batzuetan egunero edo momentu oro, bale? Kasuen arabera. Pixkat jakin dezagun zeren inguruan ari garen, bale? Horrelako tresnen inguruan ari gara, bale? Dronak, jostailuak, tabletak, ordulariak, bale? Gaur egun, bakizue, mota askotatako, jostailuak dauzkagoela, bale? Jostailuak deitzen diogu, kasu batzuetan jostailuak baino gehiago, tresnak dira, bale? Baina ez bakarri jostailuak, pixkat guzti honen inguruan hitz egingo dugu. Bakizue, zalantzaren bat edo badokazue, komentarioen atal hori daukazuela zuen kezka edo zalantza horiek idazteko, eta izan behin begiratzen jango naiz, zalantza horiek argitu izateko, bale? Bestela, hitzaldiaren amaieran ere berriro begiratuko dut, eta zalantza horiek argitzen saiatuko naiz. Zer dira? Funtsean, internetera konektatutako jostailuak dira, eta informazioa trukatzen dute kanpoko iturriekin. Gailu mugikor batean aplikazio bat instalatu behar izaten da, eta hala, aurren ekintzen aurrean, interakzioa eta erantzuna sortzen dira. Pixkat komentatzen nizuena. Gailuak azken finean internetera konektatu egon behar dira, eta gailu hauek nolabait kontrolatzeko eta hauekin nolabait interakzio bat sortzeko, gure telefonoan aplikazio bat instalatu behar dugu, jostailunekin nolabait komunikatzeko, eta horrekin nolabait harreman bat sortzen dugu tresna eta pertsonaren artean, telefonoko aplikazio horren bitartez. Pixkat simplifikatzen saiatuko naiz, gauzak alik eta ulertzeko errexen izan dadin, baina, kasu honetan ez da oso erreza izango. Zer hartu behar dugu kontuan horrelako tresnekin? Azkenean interneteko zerbitzu guztiekin gertatzen den bezala, bai jostailu hauekin edo bai beste askorekin, aplikazio bat instalatu behar dugula komentatu dugu, eta normalean hau erabili ahal izateko kontu bat sortu behar dugu, fabrikante horren nolabait zerbitzuan, altan eman behar dugu zerbitzu horretan kontu bat sortuz. Horrekin lotuta, hurrengo puntua, gordetako datuen eta internet bidez transmititzen denaren konfidentzialtasuna babestu behar du. Azkenean, hau aukera bat da, kontuan izan behar duguna da, non erosten dugun jostailu hau, horren arabera, araudi batzuk bete behar ditu, zeren guk estatu batuetan eros dezakegu jostailu bat, baina horrek esan nahi dena da, estatu batutako legearekin nolabait bete behar duela, ez gure Espainia Europako legeekin. Beraz, kasu honetan ere bai,
gure informazio pribatua, gure datuak, hori izena bizenak, helbideak, telefonoak guzti hau, nola gordetzen duten ere, nolabait herrialde horren araberako legearen araberakoa izango da. Beraz, gordetako datuen eta internet bidez transmititzen denaren konfidentzialtasuna babestu behar du. Bueno, hori da guk erabiltzaile bezala, kontsumitzaile bezala, nahi duguna, bale? Baina gauz bat da guk nahi duguna eta zentzua esaten diguna, eta beste gauz bat da legeak esaten duena. Eta legeak toki guztietan ez dira berdinak, eta datuen konfidentzialtasunen arabera ere bai, ez dira berdinak toki guztietan. Beraz, gauza hauek kontuan izan behar ditugu. Segun eta non erosten dugun produktu hori, bertako lege hori bete beharra dauka, ez guk bizigaren legea, bale? Guk bizigaren toki horren lege hori. Jostailu hauek erabiltzaileei buruzko datuak biltzen dituzte, gehienak adingabekoak, eta horrek erronkak sortzen ditu pribatutasunaren eta datuen babesari dagokionez. Bale? Gauza berdina. Lehen komentatzen genuen, datuak biltzen dituztela, bale? Baina gauz badakuk, kontu hori sortzen dugunean, ematen dugun informazio pribatu bat, baina beste gauz bada adibidez, produktuak berak sortu dezaken informazio hori ere nolabait pilatu egiten dute. Adibidez, rumba bat erosten baldin badugu, rumba horrek etxean egiten duen zirkuito hori bere memorian gordetzen du, eta nolabait rumbari kontrolatzeko telefonoa erabiltzen dugu, informazio hori telefonora pasatzen da, eta aplikazio hori fabrikantaren zerbitzuekin konektatzen da informazio hori nolabait pasatzeko. Vale? Beraz, nahi edo ez nahi, edo jakinda edo ez jakinda, azkenean informazio pribatu asko pasatzen diogu enpresa ezberdinei. Vale? Eta hemen lehen aipatu dudana kontuan izan barra daukagu. Azkenean, non erosten dugu produktu hori, produktu horrek lege batzuekin bete barra dauka, eta lege horiek datuen araberako lege horiek toki guztietan ez dira berdinak, bale? Herrialde bakoitzak bere legedia dauka, eta pribatutasunaren inguruan desberdintasun handiak daude herrialde ezberdinen artean. Beraz, gauza hauekin kontuz, bale? Horregatik, gomendagarria da, gutxienez, horrelako gauzak erabiltzen dugunean, kontu bat sortzen dugunean, eskaintzen duguten txapa guzti hori, bale? Kondizioak esaten dioguna, bale? Bazkenean irakurtzea, zergatik, bazkenean bertan adierazten digutelako, beraien zerbitzu hori nolabait erabiltzen baldin dugu, zer suposatzen duen guretzako erabiltzaile bezala. Gauza da, azkenean, beraien zerbitzu hori erabili ahal izateko, gauza guztiek onartu egin behar dira, ez baditugu onartzen ezin dugu erabili. Ezin badugu erabili, kasu askotan produktuare ere, ezin dugu erabili, behar bezala, ze azkenan behar bezala erabiltzeko, jostailu hori edo aparatu hori, beraien aplikazio horrekin nolabait horrekin batera erabili behar da, baina aplikazio hori erabiltzeko beraien zerbitzuan altan eman behar da, eta beraien kondizio oinarri horiek onartu egin behar ditugu, beraz, azkenan dana lotuta dago, bale? Ez badugu onartzen, azkenan erositako produktu hori ezin dugu behar bezala erabili, bale? Eta behar bezala erabili nahi baldin badugu, beraiek eskaintzen diguten kondizioiek onartu beharra daude, ez dago beste aukerarik, beraz, hori da gaur egun daukaguna. Bale, zer egin dezakegu, zer egin dezakete aparatu hauek, soinuak grabatu, adibidez Alexa eta horrelako aparatuak, entzuten dutena grabatu egiten dute, eta informazio hori ere, enpresen zerbitzarietara pasatzen da, eta, horrela izaten da, eta aukera bat izaten da, aparatuak, kamarak edo soinuak grabatzen baldin baitu, gauza horiek grabatuta geratzen dira, beraien
sisteman. Gero, interneta erabiltzen dute zertarako, bueno, aplikazioak eguneratzeko, bale? Aparatuaren daramaten aplikazioek eguneratzeko edo sistema bera eguneratzeko, bale? Kontsultatu aurraren galdera erantzuten dieten aurrez grabatutako esaldiak, bale? Web horrietako informazioa lortzea, bale? Ba, bueno, gauzak ondo pentsatzen baldin baitugu, gila zen, gauza serioa da, baina kasu hauetan, hori, lehen aipatzen nuena. Buelta asko ematen baldin badiogu, segurasko, erabiltzen ditugun tresnen ehuneko 50 ez genetuzke erabiliko. Erosi aurretik zer izan behar da kontuan, horrelako jostaido tresnak erosi aurretik, zer datu jasotzen ditu jostailuak, hau da, internetera konektatzen baldin bada, jakin barko genuke edo saiatu behar dugu informaziori bilatzen, aber, ze dato jaso behar dituzten, guk horrelako produktu hori erabiltzen dugunean, Kaso guetan, ginezakona da, hori, app aplikazio dendetan, begiratu aplikazio horren informazioan, adieraztea egoten da, aplikazio horrek zenolako informazioa nolabait eskuratzen duen eta informazio horrekin zer egiten duten. Badako ez duela urte pare batetik okerrez banago, Europako legedi batek nolabait babesten gaitu kakotxe tartean, azkenean gure informazio pribatu hori ezin delako Europar Batasunetik atera, gure onarpenik gabe. Ze protokolo erabiltzen duten app-arekin informazioa trukatzeko. Ze datu transmititzen diren internet bidez. Aplikazio mugikorrak zer datu tratamentu egiten duen. Konfiguratzeko aukerak. Bildutako datuak nola babesten diren. Nola jasotzen den baimen hori. Eta nola erabil daitezkeen eskubideak. Pixkat orain arte komentatzen duela. Gaur egun ez dakit konturatu zareten, garai batean etzen horrela gertatzen, baina gaur egun telefonoak erabiltzen dugunean, edozein aplikazio erabiltzeko edo instalatzeko garaian hobe esan da, beti galdetzen digu edo eskatzen digu baimena emateko. Baimena zertarako, telefonoaren atal ezberdinak erabiltzeko. Adibidez, GPS-ko antena, argazki kamerak, mikrofonoa, horrelako telefonoaren gauz ezberdinak erabiltzeko baimenak eskatzen dizkigute aplikazio ezberdinak. Bakoitzak behar dituzten atal horiek. Eta gauz horiek aplikazioak instalatu aurretik eta erabiltzen hasi aurretik jakintzazkegu, ze azkenean app-en dendetan, adibidez Play Storean begiratu ezkero, aplikazioaren ezaugarrietan, informazio guztia begiratzen baldin badugu, datuekin zer egiten duten adierazten dute, zein datu eskuratzen duten, Orduan, horrelako informazio eskuragarri egoten da. Beraz, informazio hori, begiratzea gomendagarria izaten da, baina lehen aipatu dizuedana, azkenean, beraiek eskaintzen dizuten hori erabili nahi baldin bazue, beraiek nolabait markatzen dutena, onartu beharra dago bestela ezin dugu erabili. Beraz, kasu horretan ez dago aukera handirik. Edo beraiek esaten dutena onartu eta erabili, edo ez onartu eta ezin erabili. Ez dago beste aukerarik. Baina badaukago aukera nolabait informazio hori lortzeko, jakin dezagun zer egin behar duten eta zer egiten duten enpresa hauek. Gaur egun legediak informazio hori ematera derrigortuta daude. Beraz, gure esku dago. Nola lor dezaket informazioa? Lehen aipatu izu eta alde batetik, app-aren informazioa hori lortu dezakegula, ez azkenen aplikazio dendetan horregoten da aplikazioaren inguruko informazioa, bakarrik aplikazioaren inguruko informazioa, ez tresnaren edo jostailuaren araberako informazioa. Beraz, jostailuaren edo produktuaren inguruko informazio lortu izateko, normalean informazio lortzea zailago izaten da.
Beraz, establezimenduko langilei galdetu, adibidez, bale? Ba, dendariari galdetu. Kasu hauetan, dendariak ere ez dauka idei handirik, baina, ba, bueno, zorte baldin bakogu, agian bai. Berrikusi jarraibideen eskuliburua erosi aurretik, bale? Terminok eta baldintzak bilatzeko. Ba, gaur egun tresna guztien nolabait eskuliburu hori interneten lortu dezakegu, bale? Fabrikantaren webunea normalen eskuratu dezakegu eta bestela ba, beste webune asko daude horrelako informazioa pilatzen dutenak. Beraz, horrelako elektronikako produktu bat erosi aurretik ba, gomendagarria izaten da internet bidez produktuaren eskuliburu hori lortu ahal izatea eta horrelako informazioa begiratzea, bale? Hau da, produktu horrek ze informazio hartzen duen, informazio horrekin zer egiten duen, eta bar, bale? Ze azkenean, behin produktu erosita eta erabiltzen hasita, ja ez dago zer eginik, hau da, produktua erabiltzeko komentatu dugu, azkenen beraien zerbitzuetan altan eman behar dugula, eta altan ematen dugunean, beraien nolabait kondizioiek onartzen ari gara, beraz, ez baditugu gauz horiek onartzen, produktua behar bezala ezingo dugu erabili, bale? Argi eta garbi. Beste aukera bat, deskargatu aplikazioa erosi aurretik eta egiaztatu informazioa, bale? Bueno, lehen aipatu duguna, produktua erabiltzeko aplikazio bat behar baldin badugu, aplikazioaren ezagorri begiratu, instalatu, probatu nahi izan ezkero, bale? Baina, ba hori, ikus dezagun, aber zer gertatzen den informazio guzti horrekin. Ikus fabrikatzearen webgunea, bale? Ba, bueno, lehen komentatu izuet. Eskuliburuak eta, ba, kasu askotan, fabrikatzearen webgunearen bertan lortu ditzazkegu, produktu pixka zarra baldin bada, ba, segura asko bertatik kenduta izango dute, baina badaude webgune batzuk, ba, horrelako eskuliburuak nolabait gordetzen dituztenak eta ba, jendeak ikusteko ba, beraien webgunetan jartzen dituztenak. Bilatu interneten jostailuari buruzko iritziak. Ba, bueno, dozen produktu erosi aurretik, ba, gomendagarria izaten da interneten produktu horren inguruko iritziak begiratzea, bale? Baina beti bezala pertsonen iritziak, ba, bizkat, ez dira danak beti onak izaten, bada, beraz, baloratu behar ditugu irakurtzen ditugun iritzi horiek, ze kontekstutan eman diran iritzi horiek, bale? Eta, beraz, iritziak, bai horrelako kasutan, bai bidaiak edo hotelak begiratzen ditugunean, ba, gauza asko izan behar dira kontuan, bale? Iritziak bakarrik guzti horren zati bat dira, bale? Eta iritzi hori eman den kontestuare kontuan izan beharra dago. Bale. Zalantzarik ez dezu idatzi oraingoz, beraz aurrera jarraituko dut. Bale, aukeratu beti produktu hauek, bale? Segurtasun neurri nahikoak eta egokiak ezartzen dituztenak. Fabrikatzaileak zer datu dituen jakin daitezkeenak. Datuak nork tratatzen dituen identifikatu eta informazioa argi eta oso ematen dituztenak. Datuak noiz jasotzen ari diren adierazten dituztenak. Zalantzarik izan ez gero jostailua baztertzea gomendatzen da. Bale? Bueno, azkenen lehen esan dizuet. Fabrikatzaileak ematen dituzten kondizioiek denak irakurriko bagenitu, segura asko, jende gehienak, produktu askok, baztertuta egongo lirateke txoko batean, vale? Edo dendara itzulita, ze azkenean, segurtasun aldetik, internetak abantaila asko dauzka, vale? Edo zen munduko informazioarekin konektatzen gaitu momentu batean, informazioa lortzea oso erresa da, bai, guretzat erabiltzaile bezala, baina guk munduarekin konektatzen garen eraberean, mundua gurekin konektatu daiteke, gure informazioa lortu ahal izateko, bale? Eta segurtasun aldetik zentzu horretan, euneko segurtasun hori bermatzen duen sistemarik ez dago, bale? Ez da existitzen. Eta gure esku geratzen da kasu askotan,
jartzen dugun segurtasun maila hori, bale? Eta kasu horretan, jendeak segurtasunari buruzko dauzkan ezagupenak nahiko urriak dira, eta ondorioz, segurtasuna ere nahiko urria izaten da, bale? Beraz, bueno, bai, oso ondo dago esatea segurtasun neurri nahikoak eta egokiak ezartzea fabrikatzaile horren partez, baina gerozuk ez badakizu hori horrela izaten dela edo ez, bale? Kasu askotan, bueno, enpresa garrantzitsuak segurtasun hauekin nolabait betetzen duten enpresa direnak, azken finean, gero norbaitek informazioa lapurtzen dira. Beraz, dakitenak, arazoak baldin badokate, erdizka dakitenak edo ez dakitenak, hauek nolabait bermatzen duten segurtasuna nolako izango da. Eta hau da, zentzu pixkat bakarrik pentsatuta zentzuak esaten duena, bale? Beraz, kontuak atera hortik aurrera. Aholkuak, bueno, arreta jarri produktuaren etiketan. Egiaztatu haurraren adinerako egokia den, bale? Hori kasu askotan ere, badakizue, bideo jokuetan, puzzletan eta horrelakoetan, etiketa txiki bat agertzen da, pegi tekstuarekin normalean eta zenbaki eta kolore batzukin, bale? Horrek adierazten du, zein adin den gomendagarriena produktu hori erabiltzeko, bale? Edo hortik aurrera erabiltzeko. Gero ze marka, bale? Europako adostasunaren marka hori. Bueno, azkenean horren bermatzen du, Europako legiarekin betetzen duela eta produktuaren segurtasun eta kalitaten minimo batekin betetzen duela, bale? Baina lehen esan dizuedana, azkenean produktu bat hemendik kanpo erosten baldin badugu, marka hori ez baldin baduka, ez du esan nahi segurtasun hori ez daukanik edo produktu txarra denik, baina azkenean marka hori ez badauka, ziurtasun hori ez daukazu. Beraz, informazio hori bilatu beharko zenukete, produktuaren ezaugarriak nonbaiten begiratuta, eta bueno, lehen komentatzen nuen, azkenean Europatik kanpo erosten baldin badugu, produktu hori Europatik kanpo herrialde horretan daukaten legedori bete eta diseinatutako produktu bat izango da, ez Europarentzako produktu bat, bale? Beraz, gauz horiek ere baloratu behar dira eta guk aukeratu behar dugu hori onartzen dugun edo ez. Baina, hemen kontuan izan behar dena erostun dugun produktu hori, jakin dezagun zer erosten ari garen. Eta guk hori baldin bakigu, badakigu zer onartzen ari garen eta zer ez. Aurrera jarraituko dute, zaindu pieza txikiak, zorroztuak edo ertz zorrotzak dituztenak, bale? Beti bezala, batez ere umentzat, pieza txikiak izan ezkero zorrotzak direnean, kontu zibili behar da, ze batez ere ume txikintzat, dena hor aramaten dute, edo zer gauza beraientzat jostailu bat izan daiteke, eta kontu zibili behar da. 36 batetik berakoentzat, ohartarazpena izan behar dute, bale? Badakizue, lehenpegi kode honen etiketa horiek aipatu dizuet, bale? Baina 36 batetik berakoentzat ere, normalean, jostailuten ere adierazita egoten da, zein adinarentzat gomendagarria den, bale? 12 batetik aurrera, 24 batetik aurrera, 20 batetik aurrera, 5 urtetik aurrera, bale? Alde batetik pegi kodeek egoten dira, baina pegi normalean urtetik aurrera izaten dira, bale? 3, 6, 5 urtetik aurrerako gauzak izaten dira, eta hortik berakoak normalean pegi kode hori ez da erabiltzen, kasu horretan zuzenean produktuaren kaxan edo adierazita egoten da, zen hilabetetik aurrerako gomendagarria den, bale? Pixkat, txamala bat daukazutenak badakizue nola da etiketatuta tortzen den. Eta, pixkat lehen erakutsi zuen, bale? Ze produktu izan daitezke jostaile, dronak. Kasu horretan hor agertzen dron hori, hori ez da jostailu bat, bale? 400 inguruko jostailu bat da, bale? Baina helduentzako jostailu bat, ez umeentzako jostailu bat. Gero, kamera bidezko bilgailu telegidatuak, kasu horretan argazkitan, panpin batzuk
agertzen dira, badaude papinak kamera erabiltzen dutenak, mikrofonara daukatenak, nolabait inteligentzia artifizial txiki daukatenak eta erantzunak ematen dituztenak, bale, merkatuan gaur egun azkenean produktu asko daude. Gure agindoi jarraitzen dieten robotak, pixkat komentatzen nizuena, bale? Robotak, panpinak, bale? Forma ezberdinarekin, baina azkenean gauza bera, guk esaten dugun arabera, horren arabera, erantzun ezberdinak ematen dituzte. Aurrentzako tabletak edo telefono mugikorrak, aurrentzako telefono eta tablet bereziak daude, hau da, bereziak espreski beraientzako diseinatutako produktuak direnak, hau da, helduentzako produktu normalak dituzten funtzioak da, ez dauzkate funtzio guzti horiek, baina umeentzako pentsatutako funtzioak badauzkate. Beraz, azkenean kontzeptu orokorra oso antzekoa da, baina ezberdintasun txikiekin. Erlojuak gauza bera, azkenean, erlojuak deitzen diete, baina azkenean, telefono edo tablet formatu hori, edo kontzeptu hori, erdulari formatu batean plasmatuta da. Azkenean pantaila asko txikigoa, beraz gauza edo ematen duten informazioare desberdina zenteke, aplikazioak ondorioz ere desberdinak izan behar dira, baina azkenean kontzeptu berdina da. Erabiltzeko modua azkenean, fabrikatzaileak saiatzen direna da, nolabait, erabiltzailearentzat ahalik eta ezagunena izatea. Gauza asko ikasteko ez izatea. Orduan, zer ez da jostailu konektatu bat? Konektatzeko gaitasunik ez duten beste jostailu teknologiko batzuk, adibidez, irrati bidez zuzendutako auto bat edo aginduen aurrean erreakzionatzen duen panpin bat, baina internetera edo gailu batera konektatu gabe, Ez eta aixia digitaleko produktuak ere, analoga, bideokontsolak, MP3-a, erreproduzitzaileak eta hasiera batean, erabiltzaile helduei zuzendatuko gailuak ala nola erloju adimenduak, mugikorrak edo tabletak. Azkenean jostailu hitza pixkat sujetu dela esan daiteke, Azkenean badirudi jostailu bakarrik umeentzako direla eta helduak ere beraien jostailuak ere badaukate, Azkenean jostailu bat tresna bat da, umeentzat ikasteko tresna da, gaitasun ezberdinak lantzeko tresnak dira jostailuak, baina, azkenean zer da jostailua konektatu bat, lehen hasieran komentatu duguna, internetera konektatzeko daukaten gaitasun hori daukaten jostailuak dira, Eta, azkenean aparatuen arabera, merkatuan aukera asko daude, Europa mailan, Espainian bakarrik gutxi batzu daude, produktu batzuk bakarrik herrialde batzutan ateratzen dira, ez mundu mailan, beraz, mundu mailan aukera ezberdin asko daude. Eta, azkenean norbait kanpotik horrelako produkturen bat ekartzen baditzue, kontuan izan, aipatu duguna, segurtasun aldetik, zer segurtasun bermatzen duten, eta, onartzen baldin badugu beraiek bermatzen duten segurtasun hori, aurrera, baina kontuan izan, zer produktu erabiltzen dezuten, edo zuen seme-alabei, zer produktu eman behar dizuten. Laburbilduz, konektatutako jostailuek, funtzio berriak eskaintzen dituzte, joko interaktiborako edo ikaskuntzarako. Beti aukeratu behar ditugu adingabearen adinerako eta heldutasunarako seguruak eta egokiak direnak. Pixka zentzuz jokatu, badakizue segurtasun azkenean ez dago gure esku dagoena da, fabrikatzaile hauek eskaintzen duten produktu hauek, bermatzen duten segurtasun hori onartzea edo ez, Zer azkenean, komentatzen duguna, internetera konektatzeko gaitasun daukaten produktu hauek abantai asko daukate eta beste desabantai batzuk ere badozkate, eta hori guk baloratu behar dugu, onartzen dugun edo ez dugun onartzen erabilia horretik.
Bueno, mila esker, gaurkoan hemen egotagatik, ez dakit zalantzarik badaukazuten, zalantzarik badaukazute idatzi komentarioen atalean, mesedez, eta erantzuten saiatuko naiz. Eta, bueno, badakizue astero itzali berri bat izaten dugula, kasu honetan, konektatuko josteien araberako itzaldi bat izan da, vale? Urrengo astean beste itzaldi berri bat izango dezute, beste gai ezberdin batekin. Kasu honetan, ekainean gaude, ezta, beraz, interneten ofertak eta daudenean horren inguruko horrekin kontuz ibiltzeko, vale? Horren inguruko itzaldi bat izango da. Urrengoa Microsoft Officeko ez erabiltzeko, vale? Dauzkagun beste aukeren inguruan hitz egingo dugu. Eta hilea bukatzeko Telegrama erabiltzeko horren inguruko itzaldi bat izango da. Vale? Bueno, zalantzarik ez daukazutenez, hemen utziko dugu gaurko itzaldia, vale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur.